Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, kimika organikoko beste ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan, molekulak izendatuta dauzkagu eta marraztu behar ditugu. Lehenengo eta behin, metil etanoato daukagu. Ato atxizkia daukagunez, ester batekin lantzen ari garela dakigu. Orduan, dakigu gure radikala metil bat dela, hau da, karbono bat daukala, eta gure kate nagusia etano bat dela, hau da, bi karbono eta lotura guztiak sinpleak. Orduan, lehenengo eta behin kate nagusia marrazten dugu, bi karbono, eta hau izango da talde funtzionalari lotuta dagoen karbono. Orduan hau horrela dago, eta erradikala, metila dela. Orduan, hidrogenoak ipintzen ditugu, eta hau izango da gure molekula. Hurrengo kasu honetan, dakogu penta bat lau dien hiru ona. Gure talde funtzionala zetona bat da, zeren eta ona atxizkia daukagu, eta gure kate nagusia 5 karbono ditu. Dakigu ere, bi lotura bikoitz daukala eta gero talde funtzionala. Orduan lehenengo eta behin, 5 karbono ipintzen ditugu. 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta ni aukeratuko dut karbono hau lehenengo karbono bezala. Orduan arantza zenbatzen dugu. Orduan, lehenengo karbonoan lotura bikoitz bat. Laugarrenean, 1, 2, 3, 4, beste lotura bikoitz bat. Eta hirugarren karbonoan formil taldea. 1, 2, 3, hemen zetona gogoratzen baduzue, bakarrik lotura bikoitza oxigenoarekin zen. Eta orain hidrogenoz betetzen dut. Hemen 2, bakarrik 1. Hemen ezebet zeren eta ja 4 lotura ditu. Hemen bakarrik 1 eta hemen 2. Eta horrela izango da gure molekula. Gero daukagu azido but 2, 3 dienoiko. Azido denez, azido karboxiliko bat daukagula dakigu, eta gure azido karboxilikoa 4 karbono izango ditu. Orduan lehenengo eta behin, 4 karbonoak epitzen ditugu. Eta nire lehenengo karbonoa hau dela aukeratuko dut. Orduan hemen ipiniko dut nire talde funtzionala. Eta orain dakigu bigarren eta hirugarren karbonoan lotura bikoitz bat daukagula. Orduan, bigarren karbonoan lotura bikoitza eta hirugarren karbonoan lotura bikoitzari. Orain, hidrogenoz betetzen dugu, hau lotura laurak jaditu, eta hemen bi hidrogenoz. Eta horrela geratuko zen molekula. Eta azkenik daukagu N-etil, N-propil butanamida. Gure talde nagusia amida bat da, eta amida honetan nitrogenoa 2 ordezkatzaile ditu. Orduan, lehenengo eta behin, gure kate nagusia ipiniko dugu, hau da, 4 karbono dituela, zeren eta but aurrizkia 4 karbono adierazten ditu. Eta lehenengo karbonoan ipiniko dugu gure talde funtzionala, hau da, horrela. Hau hidrogenoz bete aldugu. Eta orain, nitrogenoaren ordezkatzaileak ipintzen ditugu. 1 etil da. Eta bestea propil. Orduan, 1, 2, eta 3 karbono dituela. Horrela geratuko zen molekula. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean Terraitu Jakindun.